izugarrizko kezka daukat. Ez dakiz zer egin. Jon Andreok, arratsaldeon. Ondoren, mundu osoko eta Euskal Herriko albisteak. Petrolaren prezioa berriz ere igo eginda. Orain arte 100 peseta balio bazuen, hemendik aurrera 105 peseta balioko du. Eta albiste on bat datorkigu Bartzelonako zoologikotik. Bertan, gorilatxo txiki bat jaio baita. Txirri! Gaurguan, Bartzelonako zoologikoan, lengusu txiki berri bat jaio zaik. Nirri, zergatik nauk usten nire ensaioak lasai egiten? Sei ensaio eta ze arraio, tontoren egiten nahi ez. Txiribitonek eta biok bai lan serioan ari gare. Izuan eskolan egite izkiago. Bira, kanpoko lehi hori, kasi konpondu diago. Azkenian dena ondatu diago, baina kasi konpondu diago. Mirri, hau oso gauza serioa da. Euskal Telebistako zuzendaritzak, arratsatetako albistegia aurkezteko eskaini dit, eta horregatik ezkatinago, ez dakit zer egin. Ika albisteak aurkezten, baina, txiri, baina irekin, aurrak, helduak, gazteak, zeharrak, mundu osoa aspertzen dukirekin, eta biseres. Aizak, nirrik esantzak nahi duena, baina ni aukeratu benaute, akaso guapoa naizelako izango da. Guapoa? Pasta edientes bezain txuria? Mesedez. Txiribiton, jantzaki. Guapo iruditzen altzaik, txirri esparrago txurizkau. Guapoa? Mirri eta Txiribiton erabakia hartu dut. Oraintxe bertan noa Euskal Telebistako zuzendariaren gana, eta esango diot, onartzen dudala lanpostu hori. Zer? Txirri. Eta guzti egin behar dugu, ma? Zuek biok, hor konpon, ni oraintxe lanean astera noa. Seguru, gezurretan ari duk. Ez du posible, Patolo! Euskal Telebistan, aurkezle on bat nahi basuten. Euskitza ez papolio. Niri esango zidate! Piztu behar duk. Jaun Andreak, arratsaldeon. Ondoren, gure redakziora etorritako albisterik garrantzitsunak eskainiko dizkizuegu. Jakingo duzuenez, Abadiñon eginda Euskal Herriko pailazorik jatorrena aukeratzeko lehiaketa. Irabazlea, Txirri izan. Azkenekoak, Mirri eta Txiribiton gelditu dira, kaikuenak eta alferrenak direlako. Orain ikusiko du txirri naskante horrek. Txibiton, biok batera. Ba, bi eta hiru. Pelaz. Orain, bai egin dugula ederra. Ai. Itxoiza pixka bat. Ai. Txirri? Lasai. Ez zitzaion ezer gertatuko. Sendua duketa. Arratsaldeon guztioi, azken orduko berri bat eman behar dizugu. Gaur arratsaldean Txirrik istripua izan du Euskal Telebistan lanean ari zela eta ospitalera eraman behar izan dute. Araño joan dira gure kamarak. Orain hobeto nago. Pena bakarra daukat, nork emango dituen albisteak orain nire ordez
Nire eta txibitonek ez baitute hortarako balio. Oraingoz besterik ez, urrengo albistegira arte, agur. Hospitalera, ez. Lehenago, beste gauza bat egin behar diagu. Erakutsi behar diagu hemen. Euskal Herriko haurtxo guztien horrean, gutxirri bezain aurkezle ona garela eta hobea gainera. Ik ez dakik hitz egiten, jakina, nik hitz egingo diat eta ik keinuak egin ditzat. Txibiton, dispuesto? Ja. Marilanera pokatera. Jana undereak, aitora monak, mutilitxarretan eskexerrak, lengusuak, koinetak, apaiz eta mojak. Kaixo, zer moduz. Txiribiton babolio biok batera! Beno, orain kontatuko dizuegu ze gertatuko den eguraldiarekin. Esate baterako, Bizkaia maite, bakizue. Eta Gipuzkoako partean, Inozo, gure patroia handia. Eta Lapurdin, tra-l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 a. Horko partean, eguraldi ona osona. Eguzkitsua. Eta Nafarroan, Nafarroarragoa. Nafarroan, tximista eta trumoi ikaragarria. Txiliton, babolio. Ikaragarria baino ez dira niri ikararik eman behar. Barrakatu. Eta Xuberoko partean, Siberua. Eta Arabako aldean, Araban bagare. Hor euria, euripia. Aixue, dutxan bezala, eta gainera, kaizkabarre gainera, kaizkabarra. Txiribiton, hau zer dela uste duk. Zirkoa ala, hau oso serioa duk, hau Euskal Telebista duk, Euskal Telebista. Baldakik? Bai, eta Euskal Telebista bihotzean eraman behar diagu. Bihotzean ez. Xabelean. Alda, serioa. Hori zirkoa da, bai, zirkoa. Osa zuen eguzue guztia, bai, ez dira zuen minik emango eta. A fastidiarse. Zirri, babolio kalamidadea. Segi berriz ospitalean. Jakina jarraituko dugula, jarraituko diagu, aurkezpen onak egiten, eta Euskal Herri osoaren aurrean erakusten, ze aurkezle on eta jatorre garen. Eta egualdiaren berri ematen ere bai. Mirri, Txiribiton, zer moduzko eguraldia dator? Esto, oso eguraldi ona, zer ba? Zuentzat oso txarra dator delako! Jose Mondragonek dautu katua borgala. Geure anderista gota monona, Aindere targala. Ai, si, ai, no. Markero liño, marke txuleta, marke txotxuriano. Berrogeita amarre erralde, zerbait gutxiago. Errotako pixu eta almonona pixaturitago. Ai, si, Ai, no. Markero liño, marke
marke txuleta, marke txotxuriano. Anaiari eraman neutxon erreal mortzilla, Espainiako ipatuta monona handabil mutila. ai, si, Ai, no. markero liño, marke txuleta, marke txotxuriano. Sudur mintzeta belarrixak ondo gordetako, Auzoko jendietza monona San Cristobaletako. ai, si, Ai, no. markero liño, marke txuleta, marke txotxuriano.